jendetza bildu gera, baino hemendik aurrera zer? Ba, hemendik aurrera orain artean bezala. Hemendik aurrera elkartu, biltzen segi, etorkizun oparo bat erudikatzen hasi, hemen ez dago ez zer eginda, dena dago egiteko, hori da guztion elezea aberastasuna, dena dola egiteko, eta hori gu guztion esku daula, ez da. Orduan, orain arte bezala, elkartu, bildu, irudikatu, pausoak eman elkarrekin, eta etorkizuneko euskal gizartei, herri ekimen, zera, eraginkor batek,